Familia agurgarriak. Zuengana jotzen dugu larritasunez. Badakigu ikasturte hau ez dela erraza izaten ari. Badakigu grebak errutinak aldatzen dituela. Eta deserosotasuna edo haserrea ere eragin dutela. Era berean, jakinarazi nahi dizuegu, borroka hau, zuen seme-alaben orainaren eta etorkizunaren aldeko ere badela. Euskal Eskola Publikoko irakasle garen aldetik, urteak daramatzagu ikusten baliabideak falta direla. Ikasleen beharrak handitzen direla. Eta gainera, eskaintzen zaizkigun bitartekoak murrizten jarraitzen dutela. Horregatik gaude greban. Zer eskatzen dugu? Ratioak jaistea eskatzen dugu. Ikasle bakoitzari arreta hobea eman ahal izateko merezi duten arreta eta hezkuntza kalitatea emateko. Burokrazia eta ordu lektibo gutxiago. Saio esanguratsuagoak eta pertsonalizatuagoak prestatu ahal izateko. Psikologoak eskatzen ditugu logopeda gehiago, laguntza eta hezkuntza bereziko espezialista gehiago. Gure ikasgeletako errealitateak giza baliabide gehiago behar dituelako. Euskara lehenestea eta bere irakaskuntza indartzea eskatzen dugu. Erretirorako baldintzak hobetzea. Eta 2015etik izoztuta dagoen soldata eguneratzea ere eskatzen dugu. Greba hau ez da familien aurka, ez da ikasleen aurka ere. Greba hezkuntza komunitate osoaren alde egiteko da. Duintasunez, denboraz eta baliabideekin lan egin nahi dugu. Ikasleak kalitatez ezin nahi ditugu, ez bakarrik eskolako egunerokotasunen biziraun. Eskerrik asko ulertzen eta laguntzen gaituzuen hoi. Deitzen ditugun kontzentrazioetara etortzera gonbidatzen zaituztegu. Zalantzak edo kezkak dituzuen hoi gurekin hitz egitera gonbidatzen zaituztegu. Besarkada bat, Isabel Gallego Gorriko irakasleak.